Maili Euskara Abenturako monitorea edo xerpa da bera talde antolatzaileko kideetako bat da eta uztail honetan urtero bezala 120 gaztek, bai diasporakoak eta bai Euskal Herrikoak, denak leku guztietakoak Euskal Herria zarkatuko dute. Eta gurekin da Maili Larralde. Kaixo Maili, Maili, zu nola sartu zinen, noiz sartu zinen Euskara Abenturan? Ni 2019 urtin sartu nintzen, parte hartzaile bezala, iziokitar bezala. Eta izan zen, gure gelara etorri ziren aurreko aintzinko urtin egondu ziren iziokitar batzuk. Eta saldu ziguten zertzen Euskara Abentura eta benga. Eta zer da zuretzat orain Euskara Abentura? Niretzako Euskara Abentura bada nik uste bizia aldatu diren modu bat igual. Ikusteko ere zein diren egunerokotasunin beharrezko jugun baliabidik, zein dauden sobran edo ez diren horreinen garrantzitsuk, eta pixkot garrantzia ematea garrantzia duen horreri. Beraz, gazte parte hartzaile bezala sartu zinen, orain zuere xerpa edo begirale zaitugu Euskara Abenturan. Uda gogotxu, hasteko irrikiz zuere? Bai. Urtero bezala Euskara Abentura guziak difentik izaten dire, eta bai, gogotxoa gara. Eta zer modu xerpen arteko abentura edo harremana, ze begiralen artean ere denetik zaudete, ezta? Bai, urdin talde bat dugu, 30 urdinek osatutako talde bat, eta bertan daude bai xerpak, edo monitore gisa izendatzen jogunak, xerpa laguntzailik, komunikazio arduradunak, kamera edo eta bideogilik ere, mediku erizain eta osasun talde oso bat, koordinatzaile, orduan 30 pertsonako talde oso bat da, eta giharran bagitzarreman ona izaten dugu denen artin. Talde begiralea 30 lagun, gazte parte hartzaileak 120, ze adinetakoak dira? 15-17 urte artin izaten dire, DBH lau eta batxiller bat bukatu duten horien artin izaten da orokor bati. Eta hori xa. Eta zer modu, ze egia da, begiraleen eta gaztetxoen artean adintarte handirik ez dagoela, ez da? Egia hurbilekuk direla adintarte horiek. Eta neurri hortan eskertzen da nik uste hurbiltasun hori eurek ere izan dezaten referentzia puntu bat edo konfiantza transmititzen dioten persona batzuk beharrezkoa duten laguntza hori eskaintzeko eta eskatzeko ere. Ardura handiko lana da, xerpa izatea? Bai. Nahiko ardura handiko lana. Baina, gero hasieran denak urduria hasten gara, bai iziokitarrak berak eta baita gu ere. Eta ez dakigulako nola joanen den ilautia eta bar, baina gero lehenengo hastia pasatu ondotikan ja dena goitxi duie, eta dena aizagoa izaten da bai. Zer ez dago harri behar ditu monitore hon batek? Pazientzia eta respetu eta bar, ongi tortzen da, nik uste dut bakoitzak batxula bere ezaugarri batzuk ere eskaintzeko beti, eta ezaugarri horik beti ongi etorrik direla lan talde batin, erabatin osatzeko edo osotasunen osatzeko. Eta zer da begiralentzat zailena, edo zuretzat? Nik uste espedizioa badela neke handiko espedizio bat, eta 30 egunez egotia tope momentu oro zaila izaten dela, eta beti badago bajoi puntu momentu horiek ez. Eta momentu hortan ezin duzulikan, igual lasai egon, hor buelta ematea hori niretzako da pixkotzaia. Eta noiz izango da urtean Euskara Abentura? Uztailean bai, baina? Bai, Euskara Abentura urtero berdin izaten da, uztailean batetik 30 uztaila osua hartzen duna. Eta maulen hasiko da eta getxon bukatuko da Euskal Herri guzia gurutzatuz. Eta parte hartzaileak nongoa dira aurten? Parte hartzaileak Euskal Herri guzikuk izaten dire, eta baita diasporatik ere etortzen diren batzuk dire. Azkenin aukera hori Euskara dun pertsona guzintzako dago zabaldua, eta eurek eskaintza denantzako dago. Eta hautaketa prozesu hori nola egiten duzu, Hautaketa prozesurako gazte bakoitzak aurkeztu behar du lan bat, 3 gai aurkezten dire, eta 3 gai horiek plazaratzeko modu desberdinak daude, ikusentzunezko moduk, musika bitarteko
modua, literatura, eta bar. Eta bueno, eurek plazaratzen dute eurentzako egokina den modun edo. Bai. Aurten, lan asko jaso dituzue? Bai. Bai? 120 parte hartzaile edo izaten dire, iziokitarrak, eta 300 inguru jaso ditugu. Ah, bai, Bueno. Jo, Eta nolakoak izaten dira bideo horiek? Bueno, izaten da lana bera aurkezten dena, eta gero bertzalde eurek ere euren burua aurkeztu behar dute, eta motivazio gutun bat edo nola baitin Euskara Abenturara joateko arrazoi bat emanez, edo euren motivazio hori irautsiz. Eta denetarik izaten da nik uste. Politak izango dira. Bai, politak bai. Bueno, gazte horien ganzu isladatuta ikusten zara, ze zu ere egon zara beraien lekuan, ez da? Bai. Hau nitzetan euren egoerak bizi berritzen direla ikusten dire, eta aldiro igualak edo errepikatzen dire, beti badaude gauza berriak, baina bai. Eta Euskal Herriaren zeharkaldi luze horretan geldialdiak ere asko egin behar izaten dituzue, herri pila bat pasatzen dituzue, anekdotak ere izango dira, ezta? Bai. Bat kontatuko diguzu? Bueno, herritan beti uzten diguten lotako leku bat, izaten dire edo frontoiak edo kiroldegik eta bar, eta behin kiroldegi batin komuna, ostatu bateko komuna zen, eta iziokitar bat sartu zen komuni, eta ostatukuk itxi zuen dena, eta iziokitarra bera bertan galitzu zen barrenetan. Bai. Noiz, zema denbora? Ez, segidan entetu ginen, eta telefono zaitu genion jabiri, eta itxetik bueltatu behar izan duzu, baina, bueno. Ze gauza. Eskerrak zenbatu egin zenuten, ez da? Ardiak bezala, beste lan geratuko zen. Ona.